11. Aiztondoko gutun lehiaketa dugu aurtengoa. Aiztondo mankomunitatean baitan hainbat herri daude, baina kasu honetan gutun lehiaketa dau, Alkizak, Adunak eta Larraulek antolatzen dute. Eta 3 herri hontako gazte eta aurrei ezik, gainontzeko Euskal Herri mailako herritarrei ere zabaltzen zaien deialdi bada, irikia beraz, 6 urtetikan aurreako gazteekin hasita. 70 gutun baino gehiago jaso ditu, beraz oso pozik gaude, kontuan izan da gainea, gaia bea komplikatua zala edo, apustu bat izan da, gai hau aukeratzea, ekairi gutuna, ezta? Eta hasierako beldurroi gaindituta, ikusi genuen ja gutuna jasotzen nahi ginela, lasaitasuna eta poza handia eta esan beharra dakau baita ere, bai ekairen senideek eta baita ere Krisalis elkarteko kideek, hasieratik babestu gaituztela. Mailaketa berez 4 mailatan egiten da, 6-8 urtekoak lehenengo mailan, 9-11 urtekoen artekoentzat B maila, 12 eta 16 urtekoentzat urrungo maila eta 17tik gorakoa helduen maila. Aurtengo edizioan Krisalisek ere, epaimai gisa egin du bere lana, irakurri ditu batez azkeneko 12 urtetik gorakoen maila horiek irakurri ditu, eta hor saria ez, baino aipamen berezia bai eman nahi izan zuen eta alaxe egin du. 12-16 urtekoen arten bat aukeratu du, hori eman zaia aipamena, eta 17tik gorakoentzat beste aipamen berezi bat. Gutun lehiaketako epain mailai dagokionez, esan genezake kategoria handiko maila dagoela, gutun lehiaketa honetan esan bezala, bertan daude Juan Cruz Igerabide eta Xabier Artola idazleak, eta baita ere baditegu beste 2 emakume, Pilio eta Egi eta Ana Izmendi. Aiztondokoak izanik bereiek ere, batetik favore bezala ere egiten dute, baina guretzat oso importantea da bereiek bai bakarka egiten duten lana eta ondoren danak bilduta bereien iritzi horiek eta balorazio horiek konsensuatzea eta hortikan ateratzen dira. Azken 2 mailak aurrenak gurasoek egiten bai dituzte. Gurasoek baloratzen dituzte, gurasoek esan nahi dut eskoletako, gure herrietako eskoletako gurasoek, guraso elkarteko kideek baloratzen dituzte aurren sariak. A mailan Alkizako Ikerne Zabalak jaso zuen saria. B mailan Larralgo udane alkalderentzat izan zen lehen saria eta Irurako Olaia Arsuagarentzat 2. saria. D mailan lehenengo saria Larralgo Iraide Tejeriak eskuratu zuen eta Asteasuko Araia Mendiak 2. saria. Helduen mailan Beasainera joan zen lehen saria, Ekaitz Goikoetxeak jaso zuen eta Asteasuko Aritz Mujikak 2. saria jaso zuen. Aiztondoko saria Xabani Arantzaberi eman zitzaion. Krisalis aipamen bereziko lehen saria Larralgo Iraide Tejeriak jaso zuen eta 2. saria berriz Hernaniko Inigo Legorburuk.